Guk esateko asko daukagu. Euskaldunok behar duguna. Egunkaria. Badakizu nondik heldu giren? Iturri bereko ura da egungoa ere, baina bidean aldatu gira. Haize begiak gure egin ditugu, azal begitu gira. Orain arte egin bezala, euskarari plazak zabaltzeko. Euskara eta euskaraz saretuz. Komunitatean jauziak emanez. Aktualitateari kazetaritza gehiagorekin erantzuteko, hats luzeko gaiak lantzeko. Ipar Euskal Herritik eta lekukoentzat. Orain, hitza egaldatzera doa, eta bidaia horiek kontatu nahi dizkizugu. Heldu zira? Gutarik bakoitzak anitz hizkuntza izan ditzake. Euskarak gu baizik ez gaitu. Arpidetu zaitez!